Zenbait aste barru, 2 urte beteko dira 2023ko udal hauteskundeak egin zirela. Beraz, legealdiaren erdia beteko da. Iruñeko alkate Joseba Ziron Saez, egunon eta ongi etorri Euskal Herria Irratira. Egunon. Eta ia, oharkabean, agintaldiaren erdira iristen ari garela alkate jauna. Bai, hau ziztu bizian pasatzen da, eta bueno, alde batetik pensatzen dugunean, barrutik ikusten da denbora luzea pasa dela gauza asko egin izan direlako, baina egia da ere legealdia abiadura betean doa. Oso ongi, haizu, paralisian zegoen iria martxan jartzea erreza izan da? Bueno, nik ez dakit Titanic itxasuntzia mugitzeak zenbat kostatuko zuen, baina hau batzutan badu transatlantiko itxura. Eta gauzak mugitzea beti da, en fin, behar da lan handia. Baina gauzak mugitzen ari dira, eta nik uste dutea urte bete pasadenean gauza askori begira gainera aldatu dira. Haizu, atzera begira jarrita, beraz, legealdiak 2 urte aurki, eta atzerago begiratuta, Pompelok 2001 urte, erromatarrek sortu zutenetik. Zer dio Ziron historialariak, nolakoa zen garai hartako hiri txiki hura? Bueno, hori da, atzo irakurri nuen Napolesek betetzen dituela baita ere aurten 2005 urte, Iruñak 2001, Pompeio generala etorri zenetik, baina ahaztu gabe, bera etorri zenean, lehendik ere izenik gabeko edo izen ezaguneko beste herriska, Baskoia, bazela horren aztarnak ere agertu dira, eta beste 4-5 mende atzera eramaten gaituzte. Baina, bueno, bada urte betetzea eta nahiko genuke behar bezala ospatu. Zoritxarrez, iritsi garenean udal gobernura, ez zegoen deus prestatua, eta, bueno, normalean gauza hauek prestatzeko behar diren 3-4 urte ez dakitzen bat, ez dugu izan. Bueno, gure hiriaren iragana jatorria ezagutarazteko zenbait ekitaldi behintzat prestatuko dituzue. Garai hartako hirian kaleek izenik baute zeukaten ez dakit, gaur egun bai, kale horietako zenbaiten izenak aldatzeko erabaki hartu duzu, esate baterako Victor Eusa, arkitektoaren... Bai. Esate baterako Victor Eusa, arkitektoaren kalea, osoko erazpanago, Bustintxuri auzoan dagoena, arkitektoen elkargoa Enrique Maia, alkate hoia erabakiaren kontra saldu dira, Iruñeko erdiguneko hainbat eraikuntzaren egilea izan zelako, Misericordia etxea, seminarioa, Paularren Eliza, Eskolapioen ikastetxea, Eslaba kasinoa, La Perla hotelaren zaharberritzea, La Basko Navarra, Medialuna parkea... Etxe bizitza pilo bat. Zergatik endu diozue kalearen izena Eusari? Bueno, Eusa jauna arkitekto importantea izan zen, arkitekto ona, pensatzen dut, berari buruz idatzi dut, eta pensatzen dut ezagutzen dudala bere obra, arkitekto bezala ezin diogu deus kendu, gustatu altzaizu, ala ez, badira garaiak eta garaiak, baita ere, bere obran, baina Jose Antonio Jauregi, nafar soziologoak, esaten zuen, gaur egun kaleak, enparantzak, eta badirela jendearen altareak. Eta gure gizartearen aldareetara igotzeko bestelako gauzak ere behar dira. Eta gauza horiek Eusak eta Angel Maria Pascualek ez dute. Esate baterako. Victor Eusa izan zen bere bizitzan karlista eskuindarra, eta gerra zibila hasi zenean karlisten gerra batzordean sartu zen. Gerra batzorde horiek herriberan adibidez deitzen zituzten beste modu batez, juntas de matar deitzen zituzten, eta zeukaten lana zen zerrendak egitea, ezkertiarren edo abertzaleen zerrendak gero atxilotzeko eta hiltzeko. Eta horregatik Victor Eusa jauna arkitekto handia izateaz gain, baita ere bada hainbat heriotzen erruduna. Eta baldintza horietan pentsatzen dugu ez duela kale bat izatea merezi. Eta nik nire buruari galdetzen diot, eta zure buruari ere eta jendearen buruari galdetzen diot. Adibidez, Albert Speer, Hitlerren kamara arkitektoa, oso arkitekto ona izan zen. Eta obra oso importanteak diseinatu eta batzuk egin zituen. Gaur egun ez du eraikin bat
Alemanian. Zergatik nazien ministroa izan zelako. Josef Mengele, eriotzaren aingerua, Auschwitzen eta esterminio edo konzentrazio zelaietan izan zen genetista. Eta nunbait badu tesi doktorala oso dizdiratxua, cum laude bat. Baina ez du kale bat Alemanian. Zergatik bestelako historia ere bazuelako. Eta honekin gertatzen da berdin. Victor Eusa arkitekto ona izan zen, baina etzen persona duina kale bat izateko Iruñan. Eta gauza bera gertatzen da Angel Maria Pascualekin. Idazle ona, dudari gabe. Entzuten ari naiz egun hauetan askori entzuten ari natzaile hitz egiten ziur naiz, ez dituztela irakurri bere obrak, ziur naiz, baina berdin du ari dira aipatzen ze idazle ona zen. Bueno, pues uztailaren 19an Angel Maria Pascual, falangista talde baten buru bezala, sartu zen periodiku batean, La Voz de Navarra, periodiku egunkari abertzalean, eta Jose Agerre zuzendaria jaitsi zuten kolpez hautsi zizkioten hortz guztiak, atxilotua eraman zuten asteetan zehar eta torturatua izan zen. Gero bera, bilakatu zen, han sortu zuten periodiku berriaren zuzendaria. Arriba Espainia egunkari frankista. Orduan, nik nire buruari galdetzen diot. Hori ebitatu daiteke, hori ahaztu daiteke, nire iritziz ez, baina nire harridurarako hainbat sektoretan badirudi hori ahaztu nahi dutela, ez gaude prest? Bueno, Victor Eusa berriz ere gogora ekarrita, Joseba, berak ez zuen altxatu erorien monumentua, baina oso kerezpanago proiektuaren gainbegirada egiten egon zen, eta beste behin galdetu beharko dizugu erorien monumentua, ez duela ez demaite hilabete akordio politikoa lotu zenuten PSN gero abaik eta EH Bilduk adiera berritzeko monumentua, parlamentuaren esku geratu zen monumentuaren eraldaketa albidetzeko araudia aldatzea, hain zuzen ere. Eta zertan dago prozesua orain, Iruñeko udalak aurrera begira emanen dituen urratsak zein dira? Bueno, badakizue, beti defendatu izan dugu hortan eskuartzeko akordio bat behartzela, akordio politikoa behartzela, eraikina babestua dago, eta babes hori eliminatzeko behar da parlamentuaren onesmena. Gauza horiek guztiak egin ahal izateko akordio politikoa behartzen. Akordioa lortu zen, ez da gutxi, eta orain lan horretan jarraitzeko posibilitatea dugu diozun bezala. Orain zertan gaude? Pues aste honetan bertan adituen bueno, ez dakit batzordea edo martxan jarri dugu, eta bueno, lanak hasiko dira orain adituen batzorde horren baitan hainbat erabaki hartu behar dira. Ze espero dugu denborarekin? Bueno, pues espero duguna da adituen lanak ahalbidetuko duela gero, ja beste momentu batetan, beste prozesu baten baitan, hori ez ja taldeak lehiaketa bat egitea eta bar. Azken finean beti esan izan dugu ezintzela edozein gauza egin erorien monumentuan, entzun ditut eta oraindik entzuten ditut batzutan gauza batzuk, en fin, bat ere inezaktuak, guztiz inezaktuak direla, alkateak ezin du bertan nahi duena egin inolaz ere, eta behar zena zen akordio politiko bat lehenik eta behin babes hori eliminatzeko. Hortan gaude, badago, beraz, bide legala, esango genuke, administratiboa, hobeto, eta gero badago baita ere, hori ez, gogoeta bat, horren inguruan zer egin behar den. Eraikina dagoelako, eta eraikina importantea da ikuspuntu memorialistiko batetik, baita arkitektoniko batetik, eta iregintzaren aldetik ere, ez delako edozein zonalde bat hori. Honek pitzadura sortu du udal gobernuan ezkerra ez dagoelako alde, horren alde, baina alderdi sozialista ondoan daukazue. Alderdi sozialistarekin ez dakit zenbateraino sentitzen duzue alderdi sozialistaren atxa, ezta? Presioa zenbateraino egiten du zuek hartzen dituzuen erabakietan.
Edo elkarlanean ari zarete etengabe? Claro, elkarlanean ari gara etengabe, astero eta osoko bilkura bakoitza eta batzorde bakoitzaren aurretik. Osea, argi eta garbi hau behar da etengabeko lana, ez dakit, gutxieneko adostasunak lortzeko. Nik badakit, Iruñeko udalaz pentsatzen duguna, askotan, eta ez dakit sektore abertzaleetatik, eta EH Bilduko jendeak, bereziki, badugu joera pentsatzeko, Iruñeko udala kontrolatzen dugu, Iruñeko alkatetza badugu. Baina gero errealitatea askoz ere konplexuagoa da. Hombre, badakizue, Iruñeko udalean 27 zinegotzi daudela, eta beraz gehiengoa 14koa da. 14 boska behar dira bosketak aurrera atera alizateko, adibidez, bihar osoko bilkura dagoela. Nik 8 zinegotzi ditut. 8 behar ditut, minimo beste 6. Orduan, zuk proposamen bat, erabaki bat aurrera atera nahi baduzu, eta horrela erabakitzen badugu udal taldean, gero, nire bulegotik atera eta beste bulegoetan atean jo behar dut 14 iritsi ahal izateko. Eta horretarako beharrezkoa da geroa da kontigo zurekin, noski baietz, eta baita ere behar dugu PSN-eren onesmena. Orduan, hori poska horrek eskatzen du lan handia. PSN-erekin desadostasunak dena den, tarteka begibiztakoak dira hizkuntza politikan sortzen adibidez direnak, euskararen udal ordenantza berri ba sozialistekin adosteko aukera ikusten duzu, gaur egun udal enplegu publiko bat lortzerako prozesuan zenbateraino baloratzen da euskara? Ez nahiko dudari gabe, lehen komentatu duzuzuk, hombre, hainbat gauzatan, etxe bizitza politikan adibidez, gizarte politiketan, nahiko erreza izaten da oroar, modu hortan gainetik deskribatzeagatik, nahiko errazak dira harremanak PSN-erekin. Eta akordioetara iristeko, ez dakit makillaje kontu batzutan egin behar izaten dira. Hizkuntza politikan ez. Hizkuntza politikan ez galdetzen diazu udal ordenantzari buruz eta erantzuna ikasi galdera bezala planteatu aldut, oraingo udal ordenantza PSN-ek egin zuen UPN-erekin. Aldatu daiteke beste udal ordenantza berri bat lor daiteke horrela epe motzean, oso komplikatua da hori. Hori bai, gutxienez dagoen udal ordenantza beteko balitz orain dagoena, ze UPN-ek ez zuen betetzen, ez da ere. Beteko balitz, zerbait lortuko genuke. Hortaz, aparte lan egin daiteke, bai, nik uste dut, hiri paisaia eraldatu daiteke udal ordenantza bat izan gabe, neurriak trataera ezberdina izaten ari da, eta gero, noski, pedagogia asko egiten, espero duguna da poliki-poliki PSN-ek ere kokatu nahiko duela euskara Iruñan hizkuntza horrek merezi duen tokian. Hirian diren aurreskoletatik bakar batek soilik eskaini izan du euskarazko murgiltze eredua da datorren ikasturterako azkenean eskaintza zabalagoa izanen da, euskalgintzak eskatu izan du auzo guztietan bermatuta beharko luketela euskarazko aurreskolak, zer diozu, pauso txikia eginda. Baietz, nola ez dut hori onartuko, nire bizitza profesional guztia D ereduko zentro batetan egin izan dudanean, oso ongi ezagutzen dut hori, inmertsio teorian lan egin izan dut nire bizitza guztian, eta badakitze garrantzitsua den hori, baina bueltatzen gara lehengo galderara, nik 8 botu ditut, aukeratuko nuke EH Bilduk 14 zinegotzi izate, horrek asko simplifikatuko zituen gauzak dudari gabe, baina hori ezinezkoa zen, eta orduan zer egin dugu? PSN-erekin eta kontigo zurekinekin eta geroa bairekin gehiengo bat lortzeko, posibilistak egin edo izan behar izan dugu, dudarik gabe. Eskaintza eta eskaria parekatu ahal izateko Iruñan, hori baita azken finean helburua,
aurreratu dugu ahal izan dugun moduan. Gauza bat ahaztu gabe, eta esan nahi dut beste inork esan baino lehen. Euskararen legeak ez du esaten eskaintza eta eskaria orekatu behar direla. Hori ez da incentibatzea, hori ez da sustatzea. Baskuentzeren legeak esaten zuena eta oraingo euskararen legeak esaten duena da sustatu behar dela. Eta horretarako, segurazki, beste neurri batzuk ere hartu beharko ziren. Esan duzu adostasun zabalagoa etxebizitzaren kontuaren inguruan, eta, egungo gizarteak duen arazo nagusien artean, dago duda izpirik gabe, gazteek bataz beste, 30 urterekin egiten dute gurasoen etxetik alde, hainbat familiatan diru sarreren erdiak etxe bizitza ordaintzeko izaten dara, erdiak edo gehiago, ezta? Arazo globala da, baina Iruñeko udaletik esate baterako zein neurri zehatze har daitezke, ezta? Etxe bizitzak norentzat zenbat, zein baldintzatan, zein da lantzenari zareten plangintza? Pasaden urteko otsailean, sartu ginen abenduan udal gobernuan zentsura mozioaren ondorioz, eta otsailean aurkeztu genuen etxebizitza plana. Guretzat ezinbestekoa da, eta gainera diozun bezala, batez ere gazteentzat eta hainbat familientzat eta okerren pasatzen ari direnentzat bada arazorik nabarmenena. Etxebizitza eskubidea da eta zoritxarrez denbora gehiegitan zehar izan den negozio bat. Ez da, errazazuk hainbat datu eman dituzunik beste bat emango dizut. Orain momentu honetan, udalaren aldetik jartzen dugun merkatuan, zango genuke ez, gizarteratzen dugun etxe bizitza bakoitzaren gatik 50 eskaera daude. Horrek, adierazten du, noraino gauden helburuak betetzetik urrun. Zer egin daiteke horretarako? Hombre, saiatzen ari gara, sustatzen ditugun operazio guztietan, etxe bizitza babestuak ezartzen. Auzo guztietan, Sanduzelain, adibidez, bigarren zabalgunean, baita ere, orain Donibanen izango den Zibiboxaren eraikinean ere beste 10 etxe bizitza, jarraitzen dugu guk baita ere zahar berritzen udalarenak diren etxe bizitzak, martxan jarri dugu baita ere garai batetan izango den Donapea auzoa, nun baita ere etxe bizitza babestu asko sartu nahi ditugun, baina kontzienteak gara ez dela nahiko, eta ni 20 piku urte duten seme alaben aita bezala oso gertutik gainera ikusten dut hori dela gazteentzat momentu honetan arazorik handiena. Etxe bizitzaz ari garela, pertsonarik gabeko etxeak, eta are larriagoa dena, etxerik gabeko pertsonak, ezta? Hori sortzen da, dikotomia hori. Kalean bizi diren pertsonak, bataz beste, zenbat dira Iruñean, zehazpi egitura ditu udalak, ezta? Atzo, zenbait eragilek salatu zuten, 250 lagun baino gehiago, izan direla urtengo neguan, kalean aterperik gabe, lo egiten, bizitzen, eta etzaiela aterabiderik eman udaletik. Hau bada baita ere gizarte bezala, hori, interpelatzen gaituen beste gai bat dudari gabe.